Behin batean, baserri batean, atxo bat bizi zen. Ia ba, itxi baketan ba, hau oiuentzata, gero emongo zeuri. Egun batean, atxotxuak bere bilobaren eskontza gonbitea jaso zuen. Amuma oso pozik jarri zen. Jaize, jaize! Harineketan, gordeta zeukan jantzirik politena aukeratu zuen. Eta berandu ez heltzeko, oinez abiatu zen. Pixka bat ibili ondoren, zerbait harrigarria aurkitu zuen. Otso bat zen. Amo macho, janengo zaitxo. Ena zazu jan, otso? Oso argal nago, neure bilobaren eskontzara noa. Eta handik bueltatzen naizenean, lodiago egongo naiz. Otsoak, amonatxoak hezurrak baino ez zituela pentsatu zuen, eta alde egiten utzi zion. Ala tire, hemen itxarango txut. Amumak susto itzela hartu zuen, baina aurrera jarraitzea lortu zuen. Pixka bat ibili ondoren, zerbait harrigarria aurkitu zuen. Hortza zen. Amo macho, janengo zaitxo. Ena zazu jan, hartza. Oso argal nago, neure bilobaren eskontzara noa. Eta handik bueltatzen naizenean, lodiago egongo naiz. Ikusten zu, azurrak baino ez ditut. Hartzak, amonatxoak hezurrak baino ez zituela pentsatu zuen, eta alde egiten utzi zion. Ala tire, hemen itxarango txut. Amumak susto itzela hartu zuen, baina aurrera jarraitzea lortu zuen. Pixka bat ibili ondoren, zerbait harrigarria aurkitu zuen. Lehoi bat zen. Amo macho, janengo zaitxo. Ena zazu jan, lehoi. Oso argal nago, neure bilobaren eskontzara noa. Eta handik bueltatzen naizenean, lodiago egongo naiz. Ikusten zu, azurrak baino ez ditut. Eta behitu gorputza, argala. Hemen barruan ez dago ezer. Lehoiak, amonatxoak, airea baino ez zuela pentsatu zuen eta alde egiten utzi zion. Ala tire, hemen itxarango txut. Azkenean atxoa bilobaren etxera iritsi zen, eta ikaratuta gertatutakoa kontatu zion. Bilobak ez kezkatzeko esan zion, eta berandu zenez, ohera joan ziren. Hurrengo egunean, eskontza jai handi batekin ospatu zen.
guztia parrandan ibili ziren, eta gaua heldu zenean, dantzan jarraitu zuten. Goizean, etxera bueltatzeko ordua heldu zenean, amonatxoa bidean aurkitatako piztiekin gogoratu zen, eta beldurtu egin zen. Orduan, bere biloba soloko kalabazarik handiena ekarri zuen. Gero, ate bat ireki zion. Amonatxoa kalabaza barruan sartu eta bidetik biraka jaurti zuen. Handi gutxira, lehoia zegoen lekutik pasatu zen. Ezertaz ohartu gabe, lehoiak galdetu zuen. Kalabaza polita, ez zenuen ikusiko hortik atxotxu bat, ezta? Ez atxo mantxo, ez atxu barritxu. Aurrera kalabazatxo. Lehoia harrituta geratu zen, eta amonatxoa biraka jarraitu zuen. Aurrerago, hartzarekin aurkitu zen. Hartzak be galdetu zuen. Kalabaza polita, ez zenuen ikusiko hortik atxotxu bat, ezta? Ez atxo mantxo, ez atxu barritxu. Aurrera kalabazatxo. Hartza harrituta geratu zen, eta amonatxoa biraka jarraitu zuen. Etxetik hurbil, otsoa denbora pasatzen ari zela, otsoak galdetu zion. Kalabaza polita, ez zenuen ikusiko hortik atxotxu bat, ezta? Ez atxo mantxo, ez atxu barritxu. Aurrera kalabazatxo. Otsoa txundituta geratu zen, eta amonatxoa biraka jarraitu zuen. Azkenean, amonatxoa etxera heldu zen. Hainbeste bueltaren ostean, amonatxoa pizka bat zorabiatuta, baina oso pozik zegoen. Hartu hori! Eta zer gertatu zen hiru piztiekin? Bidean etzanda geratu ziren, eta kalabaza erraldoiekin amestu zuten. Eta holan bazan, edo ez bazan, zahar dadila kalabazan, tauten dadila Bermeoko plazan.